koordinazioa ezinbestekoa da, ehuneko ehunean bateratua izango da deien kudeaketa hori, eta ez dugu ahaztu behar gutxo gara bera kalkulua egiten dugu, orain arte behintzat horrela izan da, urtean 5.000 dei jasoko dituela zentru honek. Beraz, datu potoloa dira, eta ezinbesteko zen gure artean lan hori dei horien kudeaketa behar den bezala egitea. Ez dugu ahaztu behar baita ere, hau dala urrats bat gehiago, Imanolek kudeatzen duen departamentuak hasiera-hasieratik egin duen esfortzu baten bidean. Zein da esfortzua? Gure suhiltzaileen zerbitzua foru, zerbitzua modernizatzea.